Hutsunea, Ana Llenas. Zuretzat, bilatzen ari zaren hori aurki dezazun. Muino baten gainean zegoen herriko eskor bateko kale txiki batean bizi zen Julia. Neskato arrunt eta normal bat zen, beste edozein bezalakoa, bizimodu zoriontsu eta lasaia zeraman. Baina egun batean hori guztia bat-batean galdu zuen eta hutsune handi bat agertu zitzaion. Hutsune oso handia. Hutsune hartatik hotza sartzen zen. Hutsune hartan munstroak zebiltzan igeri. Hutsuneak dena xurgatzen zuen. Saiatu zen Julia hutsuneak betetzen, estaltzen, ezabatzen, behingoz desagertzedin. Baina, hala, gero eta handiago egiten zen hutsunea. Egun batean pentsatu zuen tapoi egokia aurkitzea zela kontua. Era askotako tapoiak eskaintzen zizkioten. Tapoi batzuk oso onak. Beste batzuk itxuraz bakarrik onak. Beste batzuk engainagarriak. Beste batzuk oso arriskutsuak. Baina bila eta bila jardunda ere, ez zuen topatzen beretzako moduko tapoirik. Eta etsi egin zuen. Orduan, hutsuneak zorabioa eragin zion. Balantza egin eta ziplo erori zen lurrera. Tristura sartu zitzaion eta negarrari eman zion. Aurrena emeki eta gero marruka. Eta gero berriro emeki. Isil-isilik geratu arte. Isiltasun hartan, ahots bat entzun zuen lurretik zetorrena. Utzi kanpoan bilatzeari saiatu zeure baitan. Neure baitan? Eta barrutik hitzak irten zitzaizkion. Eta koloreak. Eta doinuak. Inoiz bururatu gabeko munduak agertu zitzaizkion. Mundu magikoak ziren. Eta guztiarekin bat eginik sentitzen zen Julia. Gustura sentitzen zenan, etxean balego bezala. Aurkitu zuenagatik poz-pozik, modu desberdinen hasi zen besteengana hurbiltzen. Besteek ere bazituzten beren mundu magikoak. Eta sarri joaten ziren haietara opari ederrekin itzultzeko. Opariak elkarrekin partekatzen zituzten.
hutsunea gero eta txikiagoa zen. Baina zorionez, inoiz ez zen desagertzen. Hala, noiz nahi itzul zitekeen, ez ustez beteriko mundu haietara.